Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo guztioi eta ongi etorri, berriz ere, herriz herrira. Gaurkoan Garesera etorri gara, Nafarroa garaiko erdialdeko udalerria. 2800 biztanle inguru ditu eta gaurkoan horietako zenbaitekin hitz egingo dugu ea pandemiak herrian zen nolako eragina izan duen ezagutzeko. Beraz, besterik gabe, has gaitezen Gares ezagutzen. Kaixo Jan, egunon. Egunon bai. Bueno, mila eskerazteko elkarrizketa hau eskaintzagatik eta zure lantokira gonbidatzeagatik. Azaldu pixka batea non gauden, nora ekarri gaituzu? Ongi etorriak, hemen zaudete udaletxean, udaletxeko balkoi honetan, Julian Mena plazari begira. Bista paregabeekin. Bai. Zera, galdetu behar nizun, Jan, zenbat denbora daramazuzuk Gareseko alkate bezala? 2015ean hasi nintzen, orain dela 6 urte. 6 urte. Eta Garesekoa hemen jaioa eta bizitakoa? Bai, hemen jaio nintzen, baina gero Gasteizen ikasi nuen historia, Gasteizetik Italiara joan nintzen, Romara bizitzera. Ez, kontratu batekin, eta gero Madrilera master bat egitera, eta buelta Nafarrora uhartearakilera, eta uhartearakiletik Garesera berriro. Eta zer moduz alkate bezala esperientzia ondo? Ondo, oso intentsoa da, baina oso aberasgarria baita, nik uste du mundu guztiak bizi beharko luken esperientzia bat hemen udal batean lan egitea. Vale. Hori, kontatu dizugunez, Oian, herri programaren aurtengo gaia da, ea pandemiak herrietako bizitzan, kasu honetan Garesen zenolako eragina izan duen, ezta? Zuri galdera hauek egingo dizkizut udaleko ordezkari eta zure kasuan udaleko Gareseko alkate bezala, ezta? Beraz, Oian, egin nahi dizudan lehenengo galdera da, ea intzidentzia handia izan duen pandemiak Garesen. Osasun ikuspegi batetatik ez gehiegi. Izan ditugu gure momentu larri batzuk, baina ez ditugu itxiera perimetraleik izan, intzidentzia ez da gehiegizkoa izan, bai izan ditugula kasu puntualak, baina ez da gehiegikoa izan, orduan alde horretatik posik. Ikusitakoa ikusita itxiera perimetrala ez izatea ez da gutxien. Ez da gutxi. Eta zera, Oian, zenolako eragin soziala alde batetik eta bestetik ekonomikoa izan du pandemiak Garesen? Ikuspuntu horretatik oso handia, hasiko naiz ikuspegi ekonomikotik, kontuan izan behar dugu Gares zerbitzuetara bideratutako herria dela, oso relazionatua Donejakue bidearekin, erromezak ez dira etorri edo etorri direnak otso gutxi izan dira, eta baita oso komertzio eta denda potenteak ditugu, anitzak, eta alde horretatik kolpea larria izan da, baita ostalaritzan ere, hotelak, sektore hori gogor jo du, bai sektore horiek eramaten duten beste aktibitateak, gida turistikoak, repartidoreak, eta kate handia da azkenean, ez da? Eta turismo faltak eragin dio kate oso. Beste aldetatik mantendu gara denda batzu, herriko apostu horrekin gure dendetan erosteko, ez joatea kanpora erostera, baizik eta gure dendariak eta gure zirkulo ekonomikoa indartzea, eta apostu hori ondo atera da, baina, intzidentzia ekonomikoki altua izan da, eta sozialki baita, uste dut guztiok oso nekatutak gaudela, behar dugula gure
ondokoei, gure lagunei, gure gurasoei, gure seme-alabei, eta bezarkada handi bat ematea, sentitzea giza kontaktu hori, azkenean gizakiak behar dugu kontaktu hori, eta nabaritzen dugu hau oso luzea egiten ari dela, nekatuta gaudela, puntu batetaraino uste dut baita pixkat haserre gaudela, zeia hasi gara ez ulertzen hartutako neurri batzuk, eta aurrera pausoak gero atxerakadak emateko, orduan sozialki nik uste baita gogorra izaten ari dela, eta hemen udalean nabaritzen dugu, lehen jendea etortzen zela barregurarekin, eta gaur egun jendea itzaliagoa dago, eta hitz egin beharko genuke baita nola intziditu duen pertsonen psikologian baita. Ez da inbeste hitz egiten igual, ekonomikoki hitz egiten da gehiago, baina psikologikoki eta pertsonengan eragina izan. Kontutan izan behar dugu jende asko bakarrik bizi dela, eta orain bere kontaktu sozialak asko murriztu direla, eta hori eragin oso bizia daukala gure egoera psikologikoan, baita orokorrean, baita individualean, ez? Eta zera, oian esan diazu, apustua bintzen dutela nolabait kalte ekonomikoak pairatzeko, tokiko komertzioaren inguruan, zenolako neurriak hartu ditu udalak tokiko komertzioa sustatzeko, ostalaritzari laguntzeko eta? Hainbat neurri hartu genituen, herritarrekin batera, lehenengo izan zen beste udal asko bezala, bono batzuk ateratzea, diru lagundutak, udaletxeak ordaintzen zuen 10 euro, herritarrak 20, eta horrekin 30 euroko erosketak egin ahal zituzten garezko dendetan, ez? Hori izan zen lehenengo neurria, gero bideotxo batzuk atera genituen jendeari animatzeko bertako dendetan erostera eta garezera baita etortzera, eta gero diru laguntza zuzenak bai ostalaritzari terrazen kontuarekin, baita orain autonomo eta enpresa txikiei laguntza zuzenak pairatzeko, fiskal laguntzen pairatzeko jaso dituzten galerak, ez? Nolabait bakoitza segun ze galerak izan dituen, diru laguntza batzuk izango ditu edo besteak, baina udalaren partetik pixka bat laguntzea bueltatzera egoera normal batera. Alduzuen einean, ez? Aldugun einean, ezin dugu dena bete, baina, bueno. Eta zera hoian udal bezala eta zure kasuan alkate bezala nolakoa izan da pandemiaren kudeak eta esperientzia hau? Berria, gutxienez? Berria, mundu guztia bentsat izan da berria, baina ni bizi izan dut pizkat incertidumbrearekin, ez? Ezin egona, legeak ateratzen ziren ia egunero geunden irakurtzenea ze lege berriak ateratzen ziren, eta nola aplikatuko genituen hoiek herrian, ez? Igerilekuak, orain igerilekoen normatiba berri guztia irakurri behar, eta nola aplikatu, orduan izan da ezin egona, nik izango nuke. Batzuetan baita zalantzak, ez? Ea hartzen ziren neurriak baliazkoak ziren edo ez, baina azkenean ausart jokatu behar genuen jendearen osasuna besteko, ez? Baina gogorra izan da. Adostasuna egon da udalean pandemiarekiko edo nolakoa izan da udal bezala esperientzia? Alde horretatik nik eskerrak eman behar ditut, zinegotzi guztiak alde egon dira, bere aportazioak egiten, eta guztiok egin dugu batera kantu honetan. Eskertzekoa da, ez da? Gutxienez egoera intxartoa izan da, gutxienez adostasuna egotea eta elkarlana. Hori funtsezkoa da gainera, eta aurten berriro ikusi genuen, eta aurrekontuak hau batez onartu genituen, eta hori eskertzekoa da, taldeak egindako apostu hori denon artean elkarlanean zerbait aurrera ateratzeko, eta egoera honetatik alden enean eta alden aliketa indartzuen ateratzeko. Eta laizterren. Alba da, bai. Eta horren arira, oian, txertaketak direla eta, nolabait ematen duia aurrera egiten ari garela, ez da, pixkanaka, jendea ere animatuago dagoela, adinekoak ere txertatzen ari dira, askok bigarren dosia jasoko dute laizter. Zuk Gareseko alkate bezala, zenolako mezuan nango zenieke Gareseko herritarrei pixka bat azken txampan esfortua egiten jarraitzeko? Mezu positibo
bat, uste du gaudela tunelaren azkenengo txampan, zuk esaten duzun bezala, bueno, hemendik aurrera uda daukagu, eguzkia, posibilitateak izango ditugu gauza asko egiteko, udalatik ari gara antolatzen programazio kultural oso zabal bat, hasiko da asteburu honetan hiri artetako jaialdi batekin, izango dugu jazz jaialdia, Arrieta musikariaren bicentenarioa, izango ditugu aktibitate anitzak mundu guztiarako, uste dut izango dela uda bat, bueno, gozatzeko, alden heinean, jakinda hau bukatuko dela laizter, baina, bueno, gozatzeko eta ja urrengo urteari begira, ikortasunez, ez? Aspertzeko denborarik gabeko uda izango da beraz. Neurriak bete beharko ditugu eta ez da izango ezagutzen ditugun aktivitateak bezala, baina nola bait, alden heinean disfrutatu hori da, bai. Perfecto, Jan, mila esker zure lantokira gonbidatzeagatik eta elkarrizketa hau eskaintzeagatik, eta esan bezala, espero ezagun guztio batera lan eginez egoera honetatik aleketa laizterren ateratzea. Zuei gerturatzeagatik, mila esker. Jan, mila esker berriz ere elkarrizketa hau eskaintzeagatik, badakigu lanpetuta ibiliko zarela, inbeste lanekin, uda planeatzen eta benetako plazerra izan da. Esker zuei etortzeagatik, eta horrengo bat arte. Hori da, eta espero ezagun esan bezala uda ondo joatea eta alik eta laizterren hemendik ateratzea. Mila esker, Jan, ondo izan, aio! Kaixo, egunon, Juankar altzarazu? Bai, ni naiz. Pablo naiz, xaroakoa, placer bat. Bai. Zer moduz, Juankar, zera, hemen geratu gara, kontatu pixka bat, nora etorri garen ez da, hori ikusten dut arategia dela. Bai. Zure arategia. Nire arategia. Zure familiarena. Bai. Duela zenbat zaude hemen lan egiten, Juankar? Hasi zen Aitona. Aitona. Aitona, Mila 1923. Ez da makala. Ez atzo. Gero aita, eta ni naiz 3. generazioa. Eta zenbat daramazu hemen lan egiten, zenbat urte? 11. 11 urte. Eta gustora? Bai. Hemengoa garezekoa zarazu, Juankar, betidanik? Bai. Nire ama hartasunakoa, eta aita hemengoa. Eta hemengo negozio bat hartu eta hemen jarraitu, ezta? Bai, hemen tinko, oso ondo, itzela. Juankar, iruditzen zaizu igual pare bat aulki hartzen baituzu eta hemen kanpoan esertzen bagara, lasai hitz egiteko? Bai, perfecto, hemen itxaroten zaitu. Vale, arte. Juankar, hemen zure arategiaren atarian lasai eserita gaudelarik galderatxo batzuk egiteko aprobetxatuko dut. Esan bezala, herri programaren aurtengo gaia da, ea pandemiak herrietako bizimoduan, kasu honetan garesen zenolako eragina izan duen, ezta? Zure kasuan, arategi baten jabea izan da, herriko komertzialaria izan da, perspektiba horretatik egin nahi dizkizut galderak. Beraz, Juankar, lehenengo galdera da, ea pandemiak, Sanz, arategiaren kasuan, zenolako eragina izan duen. Hasieran, lokura bat izan zen, ez? Martxoan, apirilan, informazio gutxi, zer egin dezakegu? Nik aukeratu nuen, arategia ireki genuen bakarrik goizetik, eta gero arratsaldean etxeko banaketa egin. Horretan aritu zinuten. Bai garesen, bai herri guztian, Izarbei barrean. Hori zuek erabaki zenuten edo eskaera izan zenuten, ikusi zenuten jendeak eskatu egiten zuela etxeetara banatzea? Jendea etxean zegoen, eta nola iritsi. Kriston beldurra ez, beldurtuta eta gu ere, baina, gu esentzialak gara. Zuek etzen duten itxi pandemian edo? Ez. Bat ere ez, orduan, goizean ingo dugu denda irekita, salmenta, eta gero atxaldean etxeko banaketa jaso genituen eskairak WhatsApp bidez, telefonos, izan zen movida desente. Oraindik aritzen zarete etxe banaketa egiten edo? Bai, nik bagenuen, banuen ja. Bazenuen ja, nik etzen pandemiaren ondorioz izan. Etzen berria. Areagotu zen, ez da? Baina hori, bai. Ondorioz, eta nabaritu egiten zenuten, azkenean zuek publikoarekiko egiten duzuelan, ez da, komertzialariek, eta norbaitek nabaritu albadu, herriko giroa, animoa eta bar zuek zarete, ez da? Nabaritu egiten zenuten
dakigunez hasieran, pandemiaren hasieran, psikosi orokortu hori zegoen, beldur ikaragarria, nabaritu egiten zen? Bai. Ez jendea zegoen beldurtuta, bakarrik hitz egiten koronavirusa virus, monotema total. Eta, bueno, gu ere, claro, hemen trato eta horrekin beldurtuta, ni etxera noa, gero, ni familia. Emaztea zegoen etxean, numekin. Eta, ni, claro, etxekonak maskariarik gabe, zegin dekegua. Etxekonak eta gehien, etxera, dutxa bat, eta ja, zegertatzen nahi. Kontu zibili gutxi. Bai. Eta zera Jonkar, zure kasu espezifikoari buruz galtu izut, Zarategiari buruz, baina orokorrean Gareseko komertzioan, ostalaritzan eta zenolako eragina izan du pandemiak. Nabaritu da? Komertzio hori, hemen kale nagusian nik esan dezaket, hori, eskaereak eta hori, gora ez, jendea etxean, zegoen, bazkaltzen, nafaltzen, dena, ostalaritza itxita, orduan hori nabaritu genituen. Eta horrez gain, batez ere sufritu zuen gehienak tabernak. Tabernak, hotelak eta oro har turismo. Turismo, hemen Gares nahiko turistikoa da. Eta horregatik, sufritu dute, eta sufritzen ari dira. Sufritzen ari dira, zoritxarrez, bai. Eta zera, udalaren partetik edo Nafar gobernuaren partetik inolako laguntzari jaso alduzu, ezakit, kanpainarik edo komertzioa sustatzeko. Bai, udalak egin zuen hori bonoak, eta nahiko akogida ona, eta, baina, orain igual egin beharko dute berriz tabernekin edo ez dakit, ideia bada, haien ikusiko dute. Nahikoa izan dela uste duzu, komertzioi emandako laguntza hori administrazioaren partetik eta edo gehiago behar dela uste duzu? Igual beti behar dugu zerbait bultzada, mantentzeko. Superfizie handiak badira indarrasko, baina hemen herrian ez gara kexatuko. Orain, superfizie handiak aipatzen dituzula, Juankar, galdetu nahi nizun, ea nabaritu den pandemiaren ondorioz, igual jendea herrian geratu dela gehiago eta herrian egin duela gastua gehiago, agoitzen egon ginenean, esan ziguten, nabaritu gentzela pandemiaren ondorioz, hori azkenean igual ateratzeko ezintasunaren ondorioz eta herrian geratu eta herrian gastu gehiago egiten zela, eta nolabait sustatu egin zela herriko komertzioa. Bai, batzuk, hori, deskubritu zuen hemen bazagoela arategi bat, ez? Zarategia hemen zegoela, ez da? Eta igual, obanosetik jeitsi edo ainorbetik edo, bai? Eta badago hemen tal, edo etxera deitu eta etxera eraman genuen, ez? Orduan, papozik, eta, klaro, igual deskubritu zuen norbaitek hori, produktu bitxia, ez dutela hemen beste lekuetan aurkitu eta hau gozo dago eta noiz benka etortzen dira erostera, orduan, pozik. Eta zera Jonkar, esan diazu, jadanik pandemiaren aurretik ere etxerako banaketa hori izen eukatela, areagotu egin zela pandemiaren ondorioz. Pandemian zehar eta pandemiaren ondorioz zuen lan dinamika, Arategian asko aldatu da, berdin mantendu zarete gutxi gora bera, nolakoa izan da? Batez ere, ordutegia, ez? Ekain arte egon ginen itxiak hartzaldean, hartzaldetik itxita, eta gero ja hasi ginen pixka bat ordutegia zabaltzen, ez? Eta orain ja normal. Normaltasun kakotxartean, bai. Eta Juankar, lehen galdetu dizut, azkenean zuek publikoarekiko lan egiten duzuenez, pertzibitu egiten duzuela, ez da? Herriko giroa, herriko animoa, nabaritzen duzu orain txertoak direla eta, ez da, ematen du pixka bat egoera hobera egiten ari dela, nabaritu egiten duzu hasierarekin konparatuta orain herriko giroa hobe dagoela, positibotasun gehiago dagoela, edo... informazio gehiago daukagu, orduan nik uste dut lasaiago gaudela, txertoarekin da iragana, ez? Eta horretan ari gara. Ez dago hainbesteko ez jakintasunik, ez da? Hori da, lehenengo beldurra nik uste pasatuta dago. Ohitu egin gara, zoritxarrez urtetatik pasa dela, ez da? Orain ja pasatu da hastio, maskarilla, ez dakite neurriak, baina orain, justo gaur ez, ireki dute pixkat ordutegia eta hori, uda honetan disfrutatu dezakegu pixkat gehiago,
Hori da, espero dugu. Eta ja, bukatzen joateko Juankar, etxeko banaketa horri buruz galdetu nahi dizut. Azkenean, klaro, zuek jende horrentzako nolabaiteko eroiak zineten, ez da? Erostera ezin etorri eta zuek zineten nolabait haien biziraupena sustatzen zenuten, nolakoa izan zen esperientzia hori? Oso eskertuta ikusten zenuten jendea? Bai, pasada bat. Inkluso, eman zigun, igual, roskillak, detaile tontakeriak, baina, eskertzen dutelako, eskertzen dutelako hori zu etxera erosketa eraman, eta hori, karo, neurria ziren nireak, maskariarik gabe, nire koinatuak eman zidan maskarilla bat, astronauta bezala joan, eta zen movida. Baina, moldatu ginen. Ilusioarekin gainera jendea laguntzen, elkar laguntzen, behartutena. Pozik, eta animo, ez dakiz zer, eta denon artean, hori. Claro, gero luzatu zen gauza. Orduaina, hasi zen nekatzen. Eskertzekoa da. Juankar, denbora maitzen ari zaigu, beraz, berriz ere eskerrak emango dizkizut, zure arategira gonbidatzeagatik, leku hain pollito honetan, Elizaren pare-parean. Eta mila esker zure esperientzia kontatzeagatik, eta mila esker ere zerbait hain garrantzitsua egiteagatik, pandemian zehar eta jendea laguntzeagatik. Zuei zabaltzeagatik. Juankar, esan bezala, mila esker, zure denbora eta elkarrizketa hau eskaintzagatik, zure lantokira gonbidatzeagatik, eta esan bezala munduko zorterik handiena opa dizuegu guztiei zuen lanarekin. Eskerrik asko, Pablo. Plazer bat izan da, Juankar. Ondo izan. Agur. Kaixo, miren abesbatzakoa zarazu, Pablo, xaloakoa. Zer moduz, miren. Oso ongi. Mila esker zure herrira eta zure tokira gonbidatzeagatik. Ez horregatik. Kontatu pixka bat mirenean non gauden, ikusten dut, Emilio Arrieta abesbatzaren egoitzan edo, gaudela, ezta? Hau da Antzinako udaletxea eta hemen ensaiatzen dugu, koral Emilio Arrieta koralekoak, eta hemen ere badago AEKA eta beste talde batzuk ere bai. Dena den, miren, hau ez da Garesen dagoen abesbatz bakarra, ezta? Hori da, bai. Badago beste abesbatza bat Elizakoa, arrek kantatzen du Elizan. Eta gu, kantatu, emanaldiak gehienak ematen ditugu Elizan, toki egokia delako akustik aldeetik eta toki handia eta horregatik bainonez guk abesten dugu hainbat gauza Elizan, festetan edo gabonetan eta horrela, baina egiten ditugu beste abesti motak. Hizkuntza guztietan, eta estilo eta... Euskaraz ere? Noski, baietz, euskeraz, noski, euskaraz, inglesez, franceses, orain maori hizkuntzaz, eta abar eta bar egiten ditugu. Igual, paseotxo bat ematera joaten gara, zuk esaten duzun tokitik, miren, eta hitz egiten jarraitzen dugu pixka bat lasai. Bale, begira, justo hemen gauden kalea, baita ere Emilio Arrieta deitzen da. Abesbatzaren izen bereko kalea. Horixe. Emilio Arrieta musikari eta ospetsua zen, eta... Garesekoa. Bai, uste dut, Garesekoa zela, eta Madrilen ere aritu zen musika konservatorioko zuzendaria omen zen. Eta baditu operak, eta, Garesen baditu kale bat eta abesbatz bat izenarekin. Badaude ere beste kale batzuk musikarienak, herrian, Bakedano eta Luis Morondo. Eta, hemengoak bi horiek ere. Bai, uste dut, baietz, hemengoa direla. Nik historia oso ongi ez dakit. Ez naiz hemengoa, baina, Eta, ez zara hemengoa, baina desente dara mazu hemen bizitzen, ez da, miren? Bai, duela 6 edo 7 urte, bai. Eta hemengoa eskolara etorri nintzen, eta... Lan egitera hemengo eskolara. Irakaslea izan dagoa zara, ez da? Hori da. Bai. Eta zera, miren, abesbatzan, zenbat denbora daramazu? Abesbatza honetan 3 urte daramazkit. 3 urte? Bai. Eta lehendik ere beste abesbatzen batean egonda zinen edo? Bai, egon naiz beste batzuetan, eta momentu honetan nago beste bitan ere, beste bitokitan ere. Aspertzeko denborarik gabe, ez da, miren?
Bueno, momentu honetan egia esan ez pandemiarengatik, Bai. ez duguen saiatzen besteetan, baina bueno, etxean egiten dugu pixka bat. Justu, orain pandemia aipatzen duzula, miren, horri buruz galdetu nahi nizut. Nola eragin du Emilio Arrieta Bezbatzaren kasuan pandemiak? Suposatzen dut azkenean zuen aktibitateak, ekintzak, lan dinamikak, aldaketak jasan dituela, ezta? Bai, izugarri aldatu du. Bueno, azteko, esan nahi dut, iaz, pandemia urtean, pandemia urtearen hasieran, Emilio Arrieta taldeak betetzen zituen 35 urte. Pandemia hasi baino justo lehen. Bai, bueno, urte horretan, uste dut maiatza aldera edo sortu zela duela, orain 36 urte, sortu zela taldea. Eta prestatzen ari genien hainbat emanaldi bereziak, bai? Eta hori bertan utzi behar izan du genuen. Bai. Baina, pandemia garaian, itxita egon ginen momentu egiten, eta geroago, gure irakasle eta zuzendarik bidaltzen zizkigun emailez, ematen zizkigun kantak, eta ensaiatzen genuen bakarrik etxean, eta gero grabatzen genituen, eta, bueno, atera, daude, sarean daude, entzuteko gure abestiak, eta bideoak eta horrela. Baina, bakoitzak bere etxetik grabatu, gero batu, edo nola egiten zenuten? Bai, bakoitzak gure etxean egiten genuen lana, bidaltzen zizkigun partiturak eta grabazioak eta hori guztia, eta gero guk gure modura, genuen moduan, grabatzen genuen gure burua kantatzen, eta baita ere, keinuak egiten, edo horrela gero berak egiten zuen hori montaje guzti hori, eta gero publikatzen zen, ez? Sekulako lana, montaje egiteko gero bakoitzak bakarka eginda batzeko. Bai, lana, baina, gutxienez niretzat, eta besteentzat uste dut ere, lagungarria izan zela, gutxienez genuen kontaktua, eta genuen zer egin, etxean, ez? Eta etzen nioten kantatzeari utzi gutxienez. Hori da, gure irakasleak lan pilo bat egin zuen, eta guk ere etxean lana egin behar genuen. Eta zera, mire, suposatzen dut, abesbatz bezala pandemia baino lehen emanaldiak eta egiten zenituztela, ezta? Bai, urtean 5-6 aldiz edo ateratzen ginen kantatzera, hainbat tokietara, bai. Garezetik kanpo ere? Eta kanpoan ere, bai, eta Frantzian, eta bai. Internazionala da bezbatza orduan. Bai, ditzen diguten tokietara joaten gara, alba dugu eta horrela. Eta hori, pandemiaren ondorioz, nola aldatu da hori? Suposatzen dut, ez dakit emanaldiak egin dituzuen, baina suposatzen dut eman badituzue ez direla beti bezalakoak izan, ezta? Hoixe da, bakarrik bat egin dugu eta egin genuen gu federazioan gaude esartuta eta eskatu ziguten osasun zentroetako langilei zerbait esker moduan zerbait abestea, ez? Orduan etorri ginen onara, justo hemen dago osasun etxea, eta horrara etorri ginen, eta horren altzinen, egon ginen kantatzen. Bai, pare bat kanta genituen, eta, hori izan zen. Poñita, ez da, eskertzekoa gainera. Horixe. Miren, eskuinerantz, eskerrerantz, nola namango nauzu orain, zuk esaten igual onata, zenozio toki polita da. Bai, hemen dago zubi zarra ere, zubi zarra ez, zubi berria, zubi zarra beste aldean. Osasun etxea, eta gero... Hemen kantatu zenuten, ez da? Bai, justo hemen, parke honetan kantatu genuen, eta oso inkuigarria izan zen momentu hori, bai. Guretzat eta hientzat. Zera, miren, musikariek, artistek eta azkenaldian berrikuntzak egiten ari dituzte, ez da? Nolabait, emanaldiak emanalizateko modu berriak aurkitzen, streaming bidez, modu alden moduan. Zuek horrelako zerbait egin duzuen, online kontzerturik edo antzeko zerbait? Ez, egin duguna izan da, kontatu dudana, grabatu etxean, eta hori hori publikatu da, ez? Adibidez, niri guztiak gustatu zaizkit, ez? Eta baloratzen ditut guztiak, ez? Baina maiatza aldera edo, atera alzenean pixka bat, atera ginen herritik batzuk, eta hainbat tokietan kantatu genuen Lauteilatu. Lauteilatu kanta, bai. Eta beste batzuk etxeetik, orduan irakasleak gero dena nahaztu zuen, bai? Eta oso bideo polita da.
eta nahi baduzue entzun, pues hor dago. Entzungo dugu, bai. Bai, oso polita. Zera, miren, zenbat pertsona zaudete Emilio Arrieta abesbatzaren barruan? Ba, egon gaude 35 uste dut. 35. Ez dakit seguro 35 diren. Bai? Baina momentu honetan ezin dugu denak ensaiatzera joan. Bueno, bakoitzak berea... Entsaiatzera joaten zarete batera, edo... Bai, orai, bai, ikasturte honetan, ja, ez naiz oroitzen irailan edo urrian zen, baina hasi ginen berriz ensaioak izaten zuzenean, bai? Eta horretarako udalak utzi zigun beste toki bat udala berrian, bai? Toki egoki bat. Pizka bat onantz, miren karreteran ez egoteko, bai. Bai, edo bestelaz, beste alde horretara horrez bada... Ze, igual horra, bai, paseoan... Bai, hobeto zen horrez daude kotxerik. Bai, bueno, jarraitu, miren, postu zaitu dala. Bueno, esaten ari nintzen bezala, hasi ginen berriro ensaiatzen, baina, hori, egoera desberdinak daude, ez? Gure partaiden artean. Eta momentu honetan oso jende gutxi joaten gara, 15 edo joaten gara. Baina hala ere, egiten dugu ensaioak bertan eta gero interneteren bidez ere bai, jendea konektatu egiten da, eta ordun batzuk etxean ensaiatzen dute, gurekin batera. Bai. Gogotxo gongo zarete bueltatzeko, ez da? Normal kantatzeko eta... Bai. Pues bai, eta prestatzen ari gara orain emanaldi bat, ustailaren 3an egiteko. Eta, bueno, pixka bat horretan egingo dugu iaz egin behar genituen abesti batzuk, abesti gehienak ziren 80koak, bai? Abesti desberdinak, autore desberdinak, eta, bueno, 80koak segati zen, hau jaio zen 80an, ez? 80 urteetan. Eta horregatik, abesti gehienak ziren, garai horietakoak. Eta berriro, errepikatu, zeren ez genuen egin, baina egingo dugun emanaldian hori izango dugu. 80 mendeko urteetako abestiak. Presentzialki izango da emanaldia edo grabatuko duzu eta gero batu... Bai, presentziala izango da elizan. Egingo da. Soterraina egunean. Soterraina da hemengo Ama Birjina bat eta da hemengo patroia. Santiago eta Soterraina ditugu. Zuek gogotxo gongo zarete eta jendea zuek entzuteko ere gogotxu segurazki, ez da? Suposatzen dut, hemendik aprobetxatu nahi dut jendea gu entzutera jateko animatu nahi ditut. Nahiko jende gutxi jaten da orain gaur egun tokietara. Eta, bueno... Konbidatzen ditugu hemendik. Bai, hemendikan konbidatu nahi ditut. Eta bez batzan parte hartzera ere norbaitek nahi badu. Hori. Espero dugu animatzea. Ea animatzen den. Bueno, miren, mila esker elkarrizketa eskaintzeagatik, eta zure herria erakusteagatik. Oso polita da, egia esan. Bai, eta oso zonalde lasaia, polita, oso klima ona, eta oso lurralde emankorra. Eta ikaragarrizkoa abesbatzarekin. Bueno, gutxienez oso ongi pasatzen dugu, eta, bueno, ez da gutxienekoa. Hori da. Bueno, miren, esan bezala, mila esker. Eta espero dugu ahalik eta goizen abesbatzak bere ekintzei normaltasunarekin ekin ahal izatea. Venga, Bai, mila esker, miren. Ondo izan. Aio. Agur.
Bukatu da gure egitekoa Garesen. Oso pozikoaz, herri hain polit honetako kaleak, bazterrak, baina batez ere bertako jendea ezagutzeagatik. Besterik gabe, besarka handi bat bidaltzen dizuegu eta hurrengo programan ikusiko dugu elkar. Aio! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.